Pertsonarik egoiztenak aldira etikoenak. Bizitzan aberastea beste helbururik ez dutenak izan ote litezke etikaren eredu. Ayn Rand filosofoaren iritziz bai. Hitz gutxitan, hauxe defendatu izan zuen. Gizarteak aurrera egitea nahi badugu, bakoitzak bere onena emateko bultzatu egin behar direla egoismoa, neoliberalismoa eta aberatsen etika kupidagabea. Sumatzen alduzu Randen pentsamenduaren oihartzunik gaur egun. Ayn Rand 1905 jaio zen Errusiako inperioko San Petersburgo hirian, familia burges judu batean. Bere jatorrizko izena Alisa Zinoviev Rosenbaum zen. 12 urte zituela Errusiako iraultza piztu zen hirian eta boltxebikeen botere berriak astindu egin zuen familiaren bizimodua. Aitaren farmazia oparoa nazionalizatu zuten eta familiak ihes egin zuen armada zuriaren kontrolpeko eremura. Egoera hark sakonki markatu zuen Rand eta boltxebismoaren aurkako gorrotoa kolektibismo ororen aurkako borroka bilakatu zen bere baitan. Jabetza pribatua eta norbanakoaren askatasuna hartu zituen aldarri nagusi ordutik aurrera bere ibilbide osoan. Unibertsitatean historia eta filosofia ikasten ari zela, bere lehen influentzia filosofikoak ezagutu zituen. Interes biziz irakurri zituen Nietzscheren eta Aristotelesen lanak norbanako heroikoaren ideiak txundituta, eta literaturan ere murgildu zen. Esaterako Victor Hugoren novela erromantikoetan, Dostoievskiren errealismoan, eta Errusiako sinbolisten lanetan. Individualismoari gora zarrea egiten zioten kontakizunetan batez ere. Gainera, orduan jaso zuen liberalismoaren eragina ere, besteak beste, John Lockeren pentsamenduaren bidez. 1925 Randek Chicagora joateko bisa lortu zuen. Handik 6 urtera eskuratu zuen Ameriketako Estatu Batuetako herritartasuna, Frank O'Connor aktorearekin ezkondu eta gero. Saiatu zen Errusian utzitako familia Estatu Batuetara eramaten, baina ez zuen lortu. Denak hil ziren Sobietar Batasunean Bigarren Mundu Gerraren urteetan. Hori ere ez zion sekula barkatu komunismoari. Pentsamendua edatzeko bitarteko aparta da literatura, batez ere eragin kultural bat bilatzen denean. Eta Randek horixe nahi zuen, kapitalismo basatienaren aldeko iritzia zabaldu. Marko moral berri bat bultzatu nahi zuen, alde batera usteko altruismoan, errukian eta eskuzabaltasunean oinarritutako etika mendebaldarra, eta hura ordezkatzeko kapitalismoa oinarrituko lukeen etika egoista eta lehiazalearekin. Alde horretatik ideologoa zen filosofoa baino gehiago, literatura idazlea saiakeragilea baino gehiago. 1926an hasi zuen bere ibilbide literarioa estatuaren eta kolektibismo totalitarioen aurkako historia kontatzen. 1953koa du lehen arrakasta, The Fountainhead. Arkitekto baten eta gizartearen arteko borroka islatzen du. Bera berritzailea eta ausarta da, independentea eta zintzoa, eta bere ingurukoak berriz masa dira, besteen kontura bizi nahi duen jendea, artaldea. Arrakasta horrek Randen eragina handitu zuen. New Yorken bere jarraitzaileekin biltzen hasi zen, eta ez ziren edonor. Kapitalismoa eta individualismoa jokabide etikoenak direla defendatzen zuenez, bere ideiak zabaltzeari ekin zioten muturreko eskuindarrek, liberalek eta anarkokapitalistek, baita oligarka aberatsenek ere. Dena den hurrengo nobelak izan zuen arrakastarik handiena, 1957ko Atlas Shrugged. Randek liburu horretan landu zuen bere proposamen filosofiko nagusia, objektibismoa. Estatu Batuetan girotutako distopia bata. Zientzialari eta artista sortzaileenek greba egiten dute ongizate estatuaren aurka, eta ezkutuan ekonomia askean oinarritutako gizarte independiente bat eratzen dute. Berehala zabaldu zen nazioartera. Esan daiteke ordutik aurrera Rand eragin handiko filosofo bilakatu zela nobelagile soil baino gehiago. 1960ko eta 1970ko hamarkadetan saiakerak idatzi zituen bere filosofia objektibista edatzeko asmoz. 1982an hiltzen New Yorken. Randen ideiek utzitako arrastoa ulertzeko hona hemen datu bat. Estatu Batuetako Kongresuko liburutegiak 1981an egindako inkesta batean, Book of the Month klubeko 2000 kideri baino gehiagori galdetu zieten zer liburuk izan zuen eraginik handiena beren bizitzan. Bibliak 17 botoren aldearekin irabazi zion Atlas Shrugged eleberriari. Diruz ondo ornitutako think tank edo pentsamendu talde bat baino gehiago sortu ziren Randen ideien eraginpean, eta talde horiek jardunean daude gaur egungo politikan ere. Merkatu askeko politikak babestea dute helburu,
eta estatuen esku hartzeko indarra ahultzea. Hitz bakarrean esateko, neoliberalismoaren ideologian eragin zuen Randek. Bere pentsamenduaren oinarrizko kontzeptuetako 3 dira. Bat, objektibismoa. Randen proposamenik originalena edo filosofikoena da objektibismoa. Bere ustez, individualismoa ezin da pentsatu bizipen subjektiboek markatutako existentzia arrazoi gabe batetik. Errealitate objektibo batako, eta ezagutu egin daiteke arrazoimenaren bitartez. Eta ez hori bakarrik, egitura hori ezagututa sistema moral objektiboa ere sortu daiteke. Zeren nork bere interes objektiboak zein diren jakinez gero, hoien arabera jokatzea da zuzena, modu arrazionalean jokatzea. 2. Egoismo arrazionala. Behin premisa horiek ezarrita, Randek etika objektibista garatzen jarraitu zuen, eta egoismo arrazionala da etika horren emaitza. Errealitate objektiboa ezagututa, nork bere interesen arabera jokatzea ez da aukera bat, zeregin morala baizik. Jokabide arrazionala munduaren egitura objektiboen araberakoa. Arrazoimenaren ulerkera jakin bat defendatzen du Randek. Norberaren interesak ulertzeko eta modu eraginkorrean lortzeko gaitasuna da arrazoimena harentzat. Arrazoimenak esaten dio pertsona bakoitzari zein den bizirik irauteko eta zoriontsu izateko modurik egokiena. Eta hori gertatzeko askatasuna funtsezkoa da. Norbanakoak erabateko eskubidea izan behar du bere bizitza gidatzeko, besteek beren askatasuna baliatzeko duten eskubidea errespetatuz gero. 3. Laissez-faire kapitalismoa. Hori guztia ekonomiara eta politikara eramanda, Randen ustez kapitalismoa da testuingururik onena norbanakoak arrazoimenaren bidez bere burua garatu dezan. Zehazki laissez-faire kapitalismoa esaten zaiona, hau da, estatuaren esku hartze minimoa duena. Izan ere, sistema horrek bere barnean biltzen ditu Randek defendatu izan zituen hainbat gai. Norbanakoen eskubideak babestea, pertsona ausartak garatu daitezen ardura haiengan jartzea, meritokraziaren bidez pertsonarik ekintza haienak saritzea, kolektibismo oro errefusatzea eta merkatuak bere burua erregulatzea. Ekoizten eta salerosten dabiltzanen jokabidea arrazionala bada, merkatua bere kabuz antolatuko da. Orduan estatuak zer rol izango luke Randen gizarte idealean. Bere lan nagusia izango litzateke norbanakoak indarkeriatik babestea, indarkeria delako norbanakoaren askatasunaren kontra doan adierazpenik gogorrena. Ez luke babestuko beste edozein esku hartze, hala nola aberastasuna banatzea eta merkatuari arauak jartzea. Merezi du hain Randen pentsamendua ezagutzea. Izan ere arrazoimenaren eta individualismoaren alde egin zuen defentsa itxiak, eragin handia izan du azken hamarkadetako korronte ekonomiko eta politiko neoliberaletan. Oinarri bat eman die gupidarik gabe egoistak izateko eta mugarik gabe aberastasuna metatzeko bitarteko guztiekin. Randek norbanakoa bakarrik ikusten du. Jokabide berekoia arrazionaltzat eta etikoki zuzentzat hartzen du. Gu guztion zeregin moral bakarra mundu objektiboan geurekoiak izatea omen da. Baina hori horrela alda. Aberastasuna bilatzeari eta metatzeari ahalik eta muga gutxien jartzeak gizarte hobeak sortzen alditu. Elkarren kontra aldaude norbanakoaren interesak eta kolektiboarenak. Eta azken hausnarketa bat. Ayn Rand bezalako ideologo bat kontsideratu aldaiteke filosofo, edo alderantziz. Aldago programa ideologikorik ez duen pentsalaririk. Zerk egiten du Randen pentsamendua interesgarri?